Xagar aktuazio eta xagar erezti gara. Kontrol eta regulazio sistemetako ikasleak. Martina Xomingo EATO ikastetxean ikasten dugu, eta orain robot bat prozesu automatikoetan nola integratu azalduko dugu. Lehenengo basea jarriko dugu zinta doan oinarri garraiagarri kodifikatu batean. Bigarren lana rodamentua txertatzea presio hidraulikoaren bitartez. Hirugarren lana ardatza jarri rodamentuaren barruan. Laugarren lana, tapa jarri baseari ardatzari eusteko. Bosgarrena, tornilloak bere lekuan kokatu. Eta iritsi gara robota lanean jartzeko unera. Robotak tornilloak lotuko ditu. Argibide bat aurrera jarraitu aurretik. Zelulako postu guztiak elkarren artean Ethernet sare batez komunikaturik daude. Horrela, PLC edo automata nagusiak baimena emango dio robotaren automatari lanean hasteko. Robota, kontroladore badauka eta automata bat. PLC nagusitik robotaren automatara agindua iristean honek kontroladoreari martxan jartzeko agindua pasatzen dio. Horretarako nola jarriko dugu martxan robota? Robotak pilak ditu memoriarik ez galtzeko eta urtean behin pilak aldatu behar zaizkio. Hori egitean berriro ere jatorria aurkitu behar zaio. Eskuz, joystick edo hombre muerto baten bidez. Prozesuan egingo dituen mugimenduen puntuak jarri eta gorde behar zaizkio robotari. Cosirro programaren bidez robota programatzen da mugimenduak eta abiadura ezarriz. Lan hau, joystick edo hombre muertoren bidez ere egin liteke. Ordenagailuko programa robotari bidali eta jada prest dago lanerako. Labur bilduz hauek dira eman ditugun pausuak. Robotaren pieza prestatu. Robota prestatu. Lan puntuak kokatu eta gorde. Lan puntuen programa sortu.